Ongi etorri, egonarria saio berri batetara, eta gaurkoan izketa gai tomateak izango ditugu, zeren Euskal Herrian tomateak ekoizteko gai dena, bada nor, azelgak ekoizteko gai dena, baina norrago esango dugu tomateak. Jaki gorri horiek, esferikoak, tenis pilota baten neurrikoak, mantxarik gabeak, baina ala ote dira, Euskolabel tomateak hidroponikoak izan daitezkela esateak, barruan zerbait mugitzen du, eta hori dana ateratzeko gurekin dugu gaur, tomatez, hidroponiaz, atzean ezkutatu daitekena hitz egiteko, Marta Barba, ongi etorri, Marta. Kaixo. Tira, tomateari buruzko tesi bat egina duzu, horrez gain Aldekan ere lan egiten duzu, eta Kristineniako hasiera proiektuan zabiltza. Bueno, beraz, ibilbide luzetxoa duzu, tomatez hitz egingo du, ongi iruditzen bazaizu. Ondo. Eta lehenik eta behin hidroponia aipatuko dugu. Zait pixka eta saltzeri bazenu zer lehen hidroponikoa izatea, edo nolako teknika den hidroponia bidezko ekoizpena? Funtsean edo hidroponiak dakarrena, edo esan nahi duena da, zuk zerbait, kasu honetan tomateak edo beste landare bat, uretan kakotxen artean ekoizten duzuna. Hau da, lurrean landatu baino egiten duzuna da, ia propietaterik ez duen eta oso absorbentea den material baten landatzen duzu landare hori. Koko fibra edo beste eulako materialetan. Horrek egiten duna da, ura absorbitu, baina ez dio, como tal, sustrato horrek ez dio janaririk ematen landareari, eta beraz uraren bidez elikatzen dira landare horiek. Orduan, adibez, tomateak hidroponikoak ekoizten direnean, izan daiteke, hormigoi gainean, dagoen, ez dakitez, landatuta dauden landareak izatea, edo lurra egon, azpian, baina gero, daude olako sakuluseak, koko fibra edo beste olako material batekin, eta konektatuta sistema bati, urarekin batera, nutrienteak eta ematen dizkiena landarei. Hori da, koko fibra horrek ematen dizkie nutriente horiek, edo urrean beran datoz, gehitu egiten dira, bestela? Hori da, koko fibra como tal ez dio ezer ematen landareari, urarekin batera ematen zaizkio, eta uretan hasten dira landareak behar ditun nutrienteak eta dena delakoa. Eta lurrean hazten denarekin badago alde nabarmenik, aparte hormigoiko zati batean eduki dezakezula edo lurrik ez duela erabiltzen, horrez gain landarea hazteko unean bertan badago alderik? A ber, zen nahi duzu? Landarea desberdinazi daiteken, edo prozesu hortan bertan ze alde nabarmendu daitezken, edo agian ez dago, agian... Nik esango nuke askuntza askoz kontrolatuagoa dena, zeinetan zuk kontrolatzen duzu noiz ematen diozun zer. Lurrean ekoizten baduzu zerbait, zuk lur hori landu duzu, zaindu duzu, nahi baduzu ximaurra botatzei jozu, baina edo nahi baduzu urarekin baterare ongarria botaldiozu ureztatzean lur hori, baina, karo, hidroponikoan zuk etengabe neurtzen duzu, ematen diozun ura bakarrik, ematen diozun urakei nahi duzun guztia ez, eta nik adibidez ikusi nun bat, neikerren ikusi nitunak esperimentalak, horri temperaturan araberare negutekiak irekitzen dira doez, temperaturan araberare ur kantitate gehiago ematen zaie doez, eta baitare nutriente gehiago edo ez. Lurrean iruditze zait beste logika bat dagoela lurra zaintzean, eta nola ulertzezun lur horrek landareak elikatzen ditula, ez? Pentsatzera, alare pixka bat beharroaren abokatuaren eginez edo, pentsatu daiteke hain eremu kontrolatua denean, eta ekoizpen bati ematen diozuenean, behar duenean ura, behar duenean argia, bero gehiago, gutxixiago dena hain kontrolatuta dagoenean, agian gero produktu hori ere hobea izan daitekeela, ez? Nutrizionalki bilatzen zaizkion ezaugarriak hobeto bete itzazke? Edo ez, nutrizioaren inguruan ere badakite badukazula beste diskurso bat, eta... Bai, ez dakit den gehiagiz dolako kontrolatzen nutrizioari buruz, badakit, gaur egun zientzia teknologia arloan, ez? Kristonik erketa pila badaude, sortzen diren produktuk, bai gustuaren aldetik, bai kontserbazioaren aldetik, bai nutrizioaren aldetik, ustutor, zientziak nahi badu oso produktu txukuna egin dezakela, baina iruditze zait nekazaritzari begiratzen diogunean, ez dakit hori den
edo isolatu alden, ez, produktu baten balio nutrizionala beste guztiarena, ez. Nik ez nuke hidroponikoari buruz hitz egiten, ez nuke arreta jarriko, edo bereziki balio nutrizionaletan, zer dut zait, ez dakit, lurrean ekoizte ditugun landare horiek oso txukunak ere badirela, ez, orduan, uste dut gai izan daitezkela imitatzeko edo lurrean ekoiztutako bezain onak diren produktuak ekoizten hidroponikoan, eta iruditzen zait gakoa ez dela hor jarri behar, ez? Eta non, jarriko zenuke gakoa? A ber, ez, klaro, kontatut, izolatukik zer den hidroponia, ez? Eta hola kontatut, ez, bueno, zein da arazoa, ez? Baina niretzat kontua da noiz eta nola heltzen da hidroponia gurera eta tomateen ekoizpenean batez ere Euskal Herrian, ez? Eta da, sistema baten bilakaeran, sistema horrek ditun arriskuk edo albo ondorioak kudeatzeko etengabeko bekuntza teknologiko baten sartu behar dira, kasuntan, esplotazio txikiak, baserriak direnak, ez? Lehenengoa, ez? Esplotazio mistoak zirenak bilakatzen dira bakarrik barazkigintzak dabiltzanak, gero barazkigintza barruan gero eta produktu gutxiago, gero produktu bakarra, horrek lur arazoak, hidroponia esartzen da, lur arazoak daudelako. Eta lur arazoak daude, monolaborantzan ari direlako zentratzen barazkigintza arloan. Eta lur arazoak dira, ondjoak sartze diela, edo birosisak, edo ez, beste arazo batzuk, lehen tratamendua baten zitzaio lurrari, tratamendu horiek debekatu izan dira, aparte garestiak izan, oso kaltegarria dielako, eta orduan irten bidea da, lurri gabe ekoiztea. Baina logika horretan, beti zeo zer gehiago behar da, alare, lurri gabe, baina jarraitzen duzu espazio itxi baten, gauza bakar bat ekoizten, ur kontsumo handia duena, eta gainera ja eraiki duzun egutegi bat, erabat produktu bakar bat ekoizteko. Ze lehenago, ekoizpen gune horietan, hainbat barazki zeuden, eta orain ja bakarrik tomateak hidroponian, eta horrek dakar, kriston inbertzio induzula produktu hori ekoizteko, rentabilizatu behar duzu, eta bapaten ezin duzu gore ekoitzi lurrean leka, piperra eta zelgak, ze ja daukazu azpiegitura bat horri begira eginda, ez? Eta erabat menpe zaude sistema horrena. Orduan, tomate horiek kalitatezkoak diren, txukunak diren, igual ziurrenik baina niretzat beste guztia da, ez, problematizatu behar dena. Eta ezin da isolatu hidroponia sortzen duen edo hidroponia behar duen sistema horretatik, ez? Ez da, edozeinek bere etxean garatu dezakena, zuk ez duzu beharko hidroponia, karo, da teknika garesti bat, behar duzu beti erosi sustrato hori, behar duzu erosi lurrari botako diozun elikagaia, ez? Erabat menpeko bilakatzen gaitun teknika bada, ez? Behar duzu bakarrik hori, sistema handi horretan baldin bazaude eta konbentzionalen zauden heinean, gatazka edo arazo edo zailtasun batzuei aurre egiteko, aurrera begirako nozak pixkat una salida hacia adelante esaten dena, ez? Gazteleraz. Zuk zure tesien ere aztertu zenituen, negutegi hidroponikoak lehen aipatu didazu mikroskanpo, nahiko txikiak zirela etxalde horiek, eta guk makroetxalde bat ekarriko dugu, ze gaubeakoa martxan dago, eta horre mediatikoki ere nahiko saltxa piztu du, bere lan balditzen gatik, eta eredu hori guzti horren gatik, ez? Eta pixkat, hortik tiraka, non nutrizionalki ez diogun begiratuko, baina sustatzen duen ereduari bai, zuk nola baloratzen duzu, ez dakite, gaubeako makronegutegi hau edo horrek zer ekarri dezaken, sozialki, energetikoki ere sekulako gastua izan dezake, baina agian bada irten bide bat aurrera begira, ez dakit nola ikusten duzun. Karo, agian ez da irten bide txarra nahi badugu tomatea jan urte osoan zehar, ez? Eta nahi baditugu hemen tomatea jan urte osoan zehar, hobeto ekoiztea gaubean Almerian baino, ez? Pixkatari naiz, ez nabil dire iritzia ematen, baina, uste dut, ziurrenik lehenengo begiratu behar dugu zein den daukagun barazki kontsumoa, edo zein izan beharko litzateke hemen, ez? Zerbait ona euki albadu, hola, ere pixkat ironiko kitze egiten da, ikusten ez dugun zerbait gerturatzen diguna, ez? Gehien bat, askotan supermerkatutan erosten diren barazkiak ez dira gurean ekoiztuak, eta baldintza, ez? Medioambiental txarretan, lan baldintza oso txarretan ekoiztuak dira, baina ez dugu ikusten. Zerbait ona albadu euki da, gurera ekartzea, ez? Agroindustria
eredu hori gertuago eukitzea eta ikustea. Bestela, da hori da pentsatzea elikadura modu makro baten eta industrial baten ekoitzi behar dugula eta horrek dakartza baldintza horiek, ez? Lehenago zer dago hori nik ezagutu ditudan etxaldeak, garaian baserri txikiak ziren, ziurrenik garaian zeuden baserrin artean baserri txukunenak eta diru gehien zutenak ziren, eta nolabait baserritik bizitzen jarraitu alizateko egin zuten apustua, edo egin duten apustua izan da modernizazioa. Eta nik begirada kritiko batekin begiratzen diet etxalde horiei, hori ez, monolaborantzan daudela nolabait, hidroponian eta bar, baina nik behintzat horietara jo nintzenean ere aurpegia jarri nien, ez? Hori, teknologia horiei eta gurean oso etxalde txikietan garatu dira, eta nolabait aldutena egin dutenak dira. Nik ez dut hori defendatuko, baina ez dira nik irudikatzen ditun etxai handi horiek, ez? Dira baserri batzuk, moldatu direla, beste batzuk bai egin dutela ekologikorako jauzia, eta horiek beste auto bat egin zuten. Eta gaubeakoak ekartzen diguna niretzat da beste jauzi handi bat. Eta ia da, ez da lurretik biziz zen horrek egin duen pausu bat nolabait jarraitzeko baserritik bizitzen. Kritikoki begiratu aldioguna, baina niretzat errespetu minimo bat merezi dute. Iruditzen zait gaubeakoa ia da, makroinbertsio bat, lurren erabilera industrializatu bat, zerotik ez, beste teknologia batzutan oinarritzen deneko izpena, eta ziurrenik etxalde txiki hoiei ere kompetentzia egingo diena, eta esango nuke, eta hortan bai ausartzen naiz esatera, ziurrenik askoz produktu txarragoak edo izango direla, asko sistema makroago baten ekoiztuak direlako, ez? Nik ikusi dudan etxalde txikiak hidroponian egiten dutenak edo ez, zedenak ez dute hidroponian egiten, alare, nahiko tamaina txiki ertaineko zeak dira, eta nahiko merkaturatze bide txikiak erabiltzen dituz, eta horrek bete dakar produktu txukunago saldu dezakezula. Ia sartzen bazara merkaturatze bide luzeago baten, lehenago hartu behar dituzu produktuak, berdeagon behar dira, mantentzeko, ez, gaitasun handiago eduki behar dute irauteko merkaturatze bide luze horretan. Orduan itzen zait beste jauzi bat eta beste logika bat. Badaude finka agroekologikoak, badaude tomate hidroponikoak etxe txikitan ekoizte dutenak, eta gaubeakoa iruditzen zaila, hori. Lan baldintzak hori guztia nik ikusituanetan gehienetan ziren familia etxaldeak, ez? Famili logikan funtzionatzen duten ekoizpen guneak. Esango dugu gutxi gora bera, behi askorekin bizi den etxalde baten logika antzekoan izan daitekela. Eta, iruditu zaite interesgarria esan duzula, ongi dagoela urte osoan zehar tomatea jandi baitu eredu hori gurean bertan ikustea, baina aldi berean badauka horrek beste puntu bat dela, ikusi egingo dugu, ez gara gu izango hor lanean ari garenak, eta horrek mugitzen duen lan sektorea ere, oso zalantzan jartzekoa badela zentzu horretan, ez dela nahikoa hemen eukitzea bakarrik, baizik eta ze eredu bultzatzen duen, oso zalantzagarria dela behintzat. Eta etxalde txikietara saldutu egin da pixka bat gaubeakoa aparte utzita edo, agian izan daiteke, ez da defendatzeagatik, baina lur eskasia dagoela aipatzen da, lurrerako sarbidea ere gero eta zailagoa dutela salatzen dute nekazariek, gaixotasunak omen daude, eta ez dakite, logika primitibo batek edo bultzatzen du pentsatzea, agian eredu txukun bat badago sortzea hidroponiaren inguruan hori baldintzatuko duenik, ez dakit. Agian ez, agian monolaborantzara bakarrik bideratzen da, edo ez, edo izan daiteke ekoizpen dibertsioago bat hidroponikoki eginda ere. Ez dakit, uraren erabilerak ere hor ze leku dauka, ez dakit hori nola ikusten duzun. Claro, nik uste pixkat hor trampa txiki badagoela, ez, edo trampa hori naldi gutela. Zergatik lur falta dago, lurra gehien bat industriara, etxe bizitzen eraikuntzara bideratuta dago, ez da lurrik ez dagoela, da lurra merkatu presion arabera banatzen dela edo saltzen dela. Hidroponian hon egingo duzu. Ez badau lurrik ondo egin aldugu poligono industrial baten. Poligono industrial baten lurra egon badago, baina ze preziotan. Prezioietan gero zure produktua kompetitibo izateko ze baldintzatan
bai laboralak eta bai ekologikoak, bai ekoizpen aldetik, ze baldintzatan eduki behar dituzu prezio ez, hoietan egokitzeko. Orduan, asuntua ez da lur falta dagoela, asuntua da lurra zertarako eta ze preziotan bideratzen den, ez? Eta nik uste horrek prezio handiagoa ingo liokela hidroponikoari. Bestela, ze hidroponikoak ez du askoz gehiago izten. Hidroponikoak egiten duna da, lur arazoei erantzutea, baina eskezuk produkzio diversifikatu bat baldin baduzu, normalean ez dituzu lur arazo berdin, horiek eukitzen. Ez duzu hidroponikoaren beharra. Hidroponikoaren beharra dator lehen ia urteroia egiten ari zerako produktu oso kaltegarri batekin tratamendu bat lurrari. Eta vaporearekin eta ez dakizerekin. Baina hori finka agroekologikoetan ez da beharrik horrena. Orduan, ez da beharra egongo hidroponikorako lurraren bestelako kudeaketa bat eta erabilera bat eta zaintza bat egiten baldin bada, ez? Eta gero ere, tomateak ekoizteko hemen garatua dagoen teknika bada. Tomateak, behar ditugu jan, zergatik obsesio hori hemen tomateak eukitzeko, askoz baratze aberatzagoak eta osoagoak euki ditzakegu, ze bakarrik tomatekin ez gara elikatuko. Ez, orduan zergatik pentsatzea teknika hori produktu bakar baten ekoizpenari erantzuten dionean. Eta zuk zerratik uste duzu tematzen garela inbeste tomatearekin edo bada euskal ikur bat iaia, ez? Iruditzen zait hemen dago zailtasun bat tomateak ekoizteko plus bat, ez? Tomate honak dituenari beti plus bat emate iona, ze zailagoa da tomate bat ekoiztea igual azelga bat baino. Bada produktu bat merkatu logikan diru ematen duna. Tomate on bat garesti saldu daiteke. Baina lan asko ere ematen du tomatea. Bi aldeak ditu. Eta ez dakit den toke exotikoa duelako, edo, tomate on bat jate duzunean oso goxoa da. Zenario on bat jate duzunean oso goxoa da, ez dakit. Hor daun zerbait, eta ziurrenik ere nik uste badagoela aspaldi merkatua, ez? Merkatu industrialek eskaintzen dizkigun tomateak oso txarrak dialako. Eta karo, hor bereizi altzara askoz gehiago, ez? Merkatu hortatik zerbait zaporea duena, beste usain bat duena, baina ez dakit, egia esan, ni gero ere tesiagin da gero bastante tomateak eta tomate landareak eta atzera botatzen haute, oro har, gero disfrutatze ditutu daran, baina bai, hor ere nolabait muga bat onartzea, tomatia ez da hemen errexe ematen den zerbait, tematu algara udaran bakoitza bere baratzen aber lortze ditudan, eta ze baratze zaino hona izen lortu dituela tomate honak, baina hor utziko nukenik hori, ez? Bukalare ez dugu hor utziko eta behin kolorea eta forma eta esan duzunez, eta horrezait, Eusko Label tomatea ere ikertu zenulako, ez? Eta Eusko Label tomateak zigilu bat denean bermatzen ditu gauza batzuk, hain zuzen ere ze neurri daukan, ze kolore, zer bermatzen du zigilu horrek eta zer ez. Alegia, zigilu bat denean kontsumitzaileak bai konfiantza bat lortzen duela horrekin, baina zer biltzen du eta zer ez, hori? Niretzat bermatzen ditu batez ere merkatuak behar ditun ezaugarri batzuk. Ni baratze zain batzuk hitz egiten esaten zidaten euren tomate txarrenak saltzen zizkiotela, saltzen zutela Eusko Label etiketakin. Txarrenak txikienak, hemen dago ere tomaten tamainakin nahiko saletasun edo afizio bat. Eta, berak esaten zuen, Eusko Labelekin merkeago saltze zitula tomateak, ze karo dira normalean bitartekari batekin saltzeko. Eroskin edo beste ez, bitartekari handi bati. Eta orduan gitxeago kobratzen zuten, orduan eurek esaten zuen, nik txikienak saltze izkiote Eusko Labelari, honenak nik garestiago saldu ditzake dela. Hori, bermatzen dizkio merkatuari, ezaugarri batzuk, gero merkatu horrek hori saldu alizateko, prezio zehatz baten, ez? Zer bermatzen du? Niretzat bermatzen du, edo ordezkatzen du, merkataritza sistema zuzen baten sortzen den konfiantza. Eta konfiantza hori nik baratze zain bati erosten dio daran zerbait, ezagutzen dut baratze zaina, ziurrenik menditik buelta baten baten duanen bere baratza ikuste dut eta konfiantza, zuzeneuko harreman baten oinarritzen da,
Eta gainera galdetu aldizkiot gauzak eta bera kontatuko dizkit. Horrek denbora bat eskatzen du, horrek presio badu, nahi dugunean merkeago eta nahi dugunean eroskin zerbait erostea, konfiantza hori abstraktuago bilakatzen da eta etiketa bat ematen digu. Eta gaina etiketa bat ez dakiguna zer berari buruz, baina eusko izena duenez, bai, hasta hemengoa da, ona izango da, eta ordunik esate dudanean, baina eusko label etiketakin saltzen diren tomate gehienak jak barietatekoak dira, eta jak barietatea Monsantoren azen edo Bayerrena, ordun denak hau nola liteke. Eta begiratu aldugu hau nola liteke hori, baina nik ere galdetuko nioke, erosle bakoitzari, nola liteke zuk bakarrik eusko label etiketa duelako sinestea. Hau ez ona dela. Eta bestalde ere, hemen erosi daitezken tomate honenak, ez bada zuzen ekoizle bat irosten diosuna, agroekologiko bat irosten diosuna, horiek dira ere bai, Osa, hori ez dut ukatuko, ze beste guztiak, askoz urrunagoti datoz, eta askoz baldintza txarragotan ekoiziak dira, eta normalen askoz barietate txarragoak dira, orduan. Jak, bera baino. Bai. Eta ez dut egingo orain jakaren defentza, baina, ez izateko batzutan ikuspegi horren estremo edo dikotomikoak. Baina nola liteke, norbaitek irakurri du Eusko Labeleren, araudia. Eta gainera, lehen hori zen fundazio erabat publiko bat, eta hoiek dekretu bidez definitzen ziren, baina orain Eusko Jaurlaritzarekin lotura duen fundazio pribatu batek egiten du, eta orduan ja araudiak ez dira publikoak, ez dira boen argitaratzen. Orduan ja ez dago edozeinen eskura jakitea labeharrez zein den horren araudia. Eskatzen baduzu, igual emate dizute, baina ja ez da hori, ez? Publikoki argitaratzen den zerbait. Eta kasu honetan, onartzen dira bertako baritatek, baina onartzen da jak eta beste baritate komertzial batzuk, eta gehien bat, jakaziekin egiten dira tomate horiek. Gero tomate horiek Euskal Herrian edo EAN ekoizten dira tomatea. Landarea txikiak direnan ere ez, landareak ekartzen dira, eta hortik tomateak bai, ez? Hemengoak dira. Aipatu duzu pixka bat atzera egingo dut, ze jak dela Monsanto edo Bayerren produktu batetik, horrek ze esan nahi du, jabetza bat dute, baina hori nola ikaritzen da gero, edo ze gure gana iristen den tomate horretatik ze irakurri daiteke, ze informazio dauka, edo aurrera begira edo ze jabetza hori nola definitzen da jaki batean? Momentuz, edo zein landare edo barazki jaten dugula, hasi batetik dator. Eta hori askotan errepikatzen den zerbait, hasiak direla, nekazaritzaren eta elikaduran lehenengo kate begia, ez? Eta horregatik oso garrantzitsua da, hasiak nolakoak diren, bertakoak diren, edo zeinek ugaltzekoa diren, edo enpresen esku dauden. Asko entzun da ere patentei buruz, ez? Nola patentatu daiteke bizitza eta bar. Baina nik uste patente baino garrantzitsuagoa da begiratzea landare hibridoei. Ze horiek askotan patente bat, jabetza eskubide bat eduki gabe, hori dakarte berez. Hibridoak datozelako zuk dituzu bi variedade, eta hoien hasiak egite dituzu, eta hoien lore baten polena erabiltzen duzu bestearen lorea polinizatzeko, eta hortik aterako duzu hibridoa, ez? Osa, hasi hibridoa. Hasi hibridoa ekoizteko beti egiten duzu beste bi barietate horien loreen material genetikoa gurutzatzen. Inork ez badaki zeintzuk diren guraso edo parental horiek, inork ezin du hasi hibrido hori ekoitzi. Orduan, hasi enpresa asko egiten duna zer da, hain zuzen. Barietate bat erregistratu eta patente bat sortu baino garestia dela eta gainera denbora baten agortzen da eta publiko bilakatzen da, egiten dutena da, nik ez diot inori kontatzen zeintzuk diren parental horiek, eta orduan descendentziaren kontrola daukat, hori gizakion laguntza bidezko ugalketan ere ikusten da ze garrantzitsua den material genetikoaren privatizazioa, gero kontrolatzeko, kliniketan kontrolatzeko, ez, gizakion ugalketa. Kasu honetan antzera da, eta horrek dakar urtero hemen jak tomateak ekoitzea izateko hasi horren menpe egotea, eta gero, momentu baten Bayerrek erabakitzen badu, jak hasiak ez ekoiztea, hemengo tomategintza kriston eraldaketa egin beharko du, ze hor oso menpekoa da barietate horrena. Eta horrek dakar ere, gaur egun Bayerrek, ez ditu berak ekoizten bere hasiak, bidaltzen ditu normalean, hegoalde globaleko herrialdetara ekoiztera hasi hibridoak,
eta nik badakit bere momentuan jakasiak, pues Txinan, Txilen, Perun ekoiztioak izan direla, eta gaur egun ere hemen ja oso mintegi gutxitan egiten dira landareak. Gainera gaur egun jak landareak txertatuak dira, arbolak bezala gehienak, eta orduan askotan egiten dena da, pues hori ez, Txile, Peru, Txinatik, Almeria, Murcia zonalde horretara bidaltzea ziak, hor landare txertatu horiek egiten dituzte, eta hortik ja landarea datoz, eta hemen ekoizten dira euskal tomateak, ez? Eta euskal tomateak dira, eusko labeleen araudiaren arabera, ez? Niretzat interesgarria da ez horren beste edo ez bakarrik demonizatzeko jak tomateak. Ezke supermerkatutan erosi ditzakegun landare gehienak hasi hibridotatik datoz. Eta hasi hibridoak oso enpresa gutxiren esku daude, eta beraz bilakatzen dute elikadura enpresa handi eta gutxi hoien menpe egotea, eta karo, gaur egun Bayer da farmazeutika, Bayer bada, ez, enpresa kimikaren arloko enpresa, eta gaur egun ere, eta aspaldi, hasiak ditun eta sortzen ditun enpresa bat horrek ikuspegi oso argi bat ematen digu, ez, zeinen esku dagoen nekazaritza. Zuk hain justu ere agian nekazaritza eredu hori edo barietateen kudeak eta hori alderatu zenituen jak barietatea eta baita aretxabaleta barietatea ere. Beste aldera begiratuta, pixkat aztertu dugu jaken eredua, aretxabaletak egiten duena nola aldiro desberdina izatea izango zen, ez? Alegia, kontrolatzen baldin badituzu parentalak ia beti produktu antzeko lortuko duzu, baina bestean ez zaude hain ziur okerraz banago, ez zuzenduko dauzu bestela, zer lehen lortuko duzun emaitza edo gehiago eraldatzen dijoa denboraren enean, ala? Bai, hala da, aldea da, ez, jakasiak ekoizteko beti bi parentaloien gurutzaketatik datorren hasi bat ere ingo duzu jak tomateak eukitzeko. Bertako baritate baten kasuan, askotan egonda hibridazio urtetan landarea jundira gurutzatzen, baina egonkortua dena nolabait, eta orduan zuk ere dituzu 4, 5, 10 hasi, gero 10 landarea ateatzen dituzu, eta landare horiek emango dituzten tomatetatik hasiak aterako dituzu berriz. Hala ere, ez duzu edozein hasi ateatzen, normalean landare txukunenari ateatzen txukunena, pues, osasuntxu dauena, sendo dauena, emarkorra dena, eta zure irizpiden arabera ona den landareari, bilatuko izkiozun tomate honenak, barietataren ezaugarriak dituzten tomateak, eta hoiei aterako dizkiozu hasiak. Kontrol bat, bilaketa bat badago. Ez erortzeko ere batzutan kontrol txarra da eta naturari bere kabuz ibiltzea utzi behar zaio. Ez, nekazaritzan beti dago, ez, gizakiaren eskua naturarekin batera. Baina gerta daiteke urte baten tomate bat ezberdina izatea. Eta tomate ezberdinen tomate hori gehiago gustatzen bazaizu, igual horri aterako dizkiozu hasiak. Edo ezberdina izateagatik, pues, arreta ditzen dizu, ba, igual probatuko duzu horri hasiak ateratzen da ber zer gertatzen den, ez? Nekazaritzan ikuste beti egonda kontrol eta jarrera kontserbazionista bat eta jarrera berritzaile baten arteko dantza, eta biak daude batera, eta bietan ikusten dituzu nekazariak, ez? Eta gero ere, niretzat jauzi garrantzitsua da, edo, bueno, nik hori aztertu nunean, etortzian gauza bat, gero feminismotik ezin nuna erosi nire buruari, ez? Eta sala, jaken nolabait, eteten dala bizitzaren garapena, ez? Beti zaude belaunaldi berdinean, beti dituzu bi parental, bi guraso, eta hoien lehenengo belaunaldi ateatzen duzu, beti berdina. Baina, gero, feminismoan kriston lan eginda, derrigorrezko ugalkontasunaren kontra edo horri ukatzeko, eta ez dut aldarrikatuko hori naturan. Eta orduan zer da kritikatzen dudana, ez? Eta horri ikusten nuna zan nolabait, bestelako bizitzak, bestelako, espero ez duzunari tokiak entzen zitzaiola, kaosari, perfektu ez denari, ez? Eta irutze zaitzuk urtez urte baratze baten, hasi bat mantentzen duzunean, beti duzu kontrol jarrera bat, beti egiten zu bilatuzuk nahi duzun barietatea, baina beste gauza batzuk sortzeari ere aukera emate zaio, ez? Eta hor, eta pixkat teorikoago jarriko naiz, baina hor da Donna Haraway niretzat referenteko feminista garrantzitsu bat, eta berak bere izten du ugalketa
Gaztelera reprodukzion eta generazion. Euskeraz ez dakit sortzea edo ugaldu eta sortu edo eta igual ez da ugalketa hitza, baina reprodukzioa como berdinaren ekoizpena etengabe eta monokultura bada, monolaborantza, monopentsamendua eta generazion sortze hori da pixkat, gauza berria, gauza ezberdinak, gauza ez horren predizibleak sortzeko aukera, ez? Beti kontrol baten barruan. Eta nik uste bertako varietateak ugalketaren, dibertsitatearen ikuspegitik niretzat hortik dira interesgarriak. Beti dugu joera kontrolatzaile bat, baina atea usten diogu irekita beste gauza batzuk sortzeari eta batzutan, gure harridurarako eta gure gustorako ere, bitu tomate ezberdin bat, honi aterako diotazia, ez? Bai, varietateen, niztasunak pixkat ere beste onura batzuk ekarri ditzakela eta agian puntu batera arte interesgarri ere izan daitekela, ez? Eta hobekuntza, askotan beste espezie batzutan eta hobekuntza genetikoa hitz egiten da, baina hor irizpide batzuk markatzekoa direla, eta horiek pixkat politikoak ere badira, edo ideologiaren araberak bere izten dugula zer den duna, zer ez. Eta hori ere, gizartean bezala esan duzun bezala, tomatetara ere estrapolagarria badela. Beraz, Marta horrelaxe bukatzeko edo buelta egiteko, zuk tomate bat erostera balen bazuaz, zeri begiratu behar diozu orduan. Pentsatuz ez duzula baratzen, noski. Baina, behin hau dana jaso duenari, eta hemen pantaliaz bestalde guaritzen ibili denari, seguru aski geratu zaiola. Bale, oso ongi, ulertu dut, eta ze garrantzitsua varietateak, orain, ni banua azokara, eta zer egin behar dut. Nik ez, oro harrez ditut tomateak. Erosten? Azenariak erosi, esango diogu, ez? Bai, erosten ditudan tomateak nire kontrasan guztiak onartuta batzutan hola eroste ditut, bale, jazta, ze asumitzeut merkatu konbentzionalean ia tomate txukunik ez duala erosiko. Supermerkatu baten hemen bada, ziurrenik onena euskola belduna izango da, esan dudan guztia kontuan hartuta. Nik esango nuke, tomate bat erostera, zure herrian baldin badau herriko azoka eta zuzen ezagutze dituzun baratze zainak, nik hoiei erosiko nizkiek eta bestela da erostea jakinda, zer edutan ari zaren ekoizten, ez? Ez dut esan, baina adibidez, jakasi horiek ez da kasualitateak ekoizten diren tokian ekoizten direla, eskulan haundia behar duelako hasi hibridon ekoizpenak, eta eskulana merke ordaintzen den tokitara juten da hori ekoiztera, eta hasiak ekoiztean ez direnez ere fruitu horiek edo barazki horiek jango, ze bakarrik hasien ekoizpenerako guneak dira, produktu fitosanitarioen erabilera askoz handiagoa da. Askoz, araudiak askoz gehiago baimentzen du. Zorrotzagoak edo izango dira, edo? Ez, askoz gehiago botaltzaio, ze ez denez jango barazki hori, askoz produktu gehiago botaldizkiozu hasien ekoizpeneko eremu baten botalduzu, ez? Orduan, hasi horietatik datozen produktuak, hasi horien ekoizpenerako, eskulan merketutako, ez, eskulan erabiltzen da, eta produktu fitosanitario pila bat. Orduan, edo erosten duzu asumitzen hori guztia, edo nik esango nuke, beste gauza guztiekin bezala, herriko azoka txiki batea jun, baldin baduzu, edo bilatu, ez, zonaldean kontsumo taldea duen, edo ez, koizpena egiten duen baratze zain bat, eta berme bakarra nietzat da, harreman zuzenean oinarritutako bermea. Eskerrik asko, Marta, udana esatera gurera hurbiltzeagatik, eta justu ere ordu erlitxo batean biltzeagatik ekoizpen lokala, dona jarauei, eta hidroponia dana batera. Eskerrik asko zuei. Eta zuri entzule ere, eskerrik asko gurean izateagatik, eta badakizue saio hau, beste guztiak bezala, argia.eus eta bizi baratzea atarietan izango duzula, eta hementxe utziko dugu, datorren astera arte. Ongi izan.